azkenean elkartu gara. Azkenean, hau poza. Zuri elkarrizketa hau egitea, Manuen gogoa. Manuen gogoa, gaia polita da, zure zautzen gehalako duela urte batzuk, eta ea nola joten da. Hori da, pare bat edo hiru. Bueno, nik uste dut galdera sakon batekin hasiko naizela. Zuretzat zer behar du argazki batek ona izateko? Hortxe. Bale, eta ni zu galdera sakonekin eta ni ja esparrua pixkat markatzen lehenengo. Hori, ba. Argazki... Ni argazkilarien naiz, baina ni nire burua argazkilari dokumentaltzat edo fotokazetaritza daukat. Beraz, nik beti kazetaritza argazki izateko edo zer behar duen defendituko dut. Nahi bestia, erakargarri den edozein izan diteke argazki on bat. Baina, niretzako azkenean da argazki hori ikusi eta jakiteko goguak pizten didan argazki bat. Ikusten duan momentu horren aurretik zer gertatu zen horreino iristeko eta hori eta gero zer gertatuko den galdetzera eramaten hauten argazkiak dire argazki honak. Horrez gain, teknikoki ere mantendu bartuzte minimo batzuk edo muga batzuk, behintzate argazkilariak nahi zituen horiek, baina batez ere hori, kuriosidadea sortzen diaten argazkiak dire argazki honak. Eta gogoan dezu, noiz hartu zenuen lehenbiziko aldiz? Argazki kamera bat? Edo olako... Ez, lehenengo aldiz ez, baina bai duanago guan da, gaur egungo gaztetxoei arraro egingo zaie hori, baina nire etxian ni ume nintzenean argazki kamera bat zegon. Ez gendun bakoitzak bat, eta bat zegon, eta zen nire gurasoen kamera oportara joatek ginean argazkiak atetzeko. Han egoten zen armairuan, ukitu dezakezute, baino puskatu egiten da, eta niri gustatzen zen kamera hartu eta begiparian jartzia. Nire argazkiak egiten baino askoz lehenago hasi nintzen kamera begi aurrean jarri eta zulontxotik munduari begiratzen. Enkuadratzen? Bai, ez da enkuadre konkretuak egiten ere ez, baino begiratzen gustatzen zadan nola ikusten nuen mundua zulotxo hortatik. Nola ematen zian niri beste kokaleku bat, beste abiapuntu bat. Eta orduan noiz izan zen lehenengo aldia ez dakit, baino zazpi, 8 urte edo izango zen edo olako zerbait. Eta oso argi izan zenuen orduz geroztik argazkilaritza ikasi nahi zenutela? Ez, nik ez dute jakin argazkilari izan nahi nuela. Inglaterrara joan nintzen beste gauza batzara inglesa ikastera, eta handik bueltan, egia esateko, ni zuzenbide ikasketak egiten nintzela unibertsitatean, nire albora begiratu, han ezer pintatzen ez nuela erabaki, eta esan, argazkilaritza gustatzen zait, zergatik ez argazkilari izaten alegin du. Egia esateko hori izan zen, zuzenbideko, Ibaetako aula haundi batian 300 lagunekin iseritan nintzela, ondora begiratu, eta esan nuen. Eta nik hemen zeiten dut. Horretarako bali izan zuen behintzat, ez da? Erabaki hori hartzeko. Garrantzitsua da. Ez dakit gehiagorako bali izan zuen, baina hortako bai. Eta, esan dezu, Inglaterrara joan zinen, ez dakigu inglesa ikasi zenuen? Nik bai ez uste dut, garai hartan anaiek esaten ziaten ez, hortako joan zera ez dakit inglesa. Bueno, bai, badago zerbait, hendik ere mantentzen da. Eta pentsatzen dut, esan duzu, etxe bakoitzean argazki kamera bakarra zeon garaikoa, garela, ez da? Eta gainera, are gehiago ere, paperean errebelatzeko garaikoak ere, ez da? Hori zu hasieratikan hasi zinean argazki gateratzen, errebelatzen... Bai, ni gaina hasi berez hasi nintzen, hemen ja Inglaterra joan hortik gurasun etxian argazki batzuk atetzen ditu, kamera hor dago eta zer egiten duen ez da, oportako argazkitan eta argazkiren bat, eta Inglaterrara joan eta berezen inglesa ikasteko, atzerritarrentzako inglesa ikasteko kurso bat, baino ginen sartuta Escuela de Artes y Oficios bat, inglesentzako Escuela de Artes y Oficios baten barruan. Toan organitun aukerak, arratzaldetan beste egin asignaturak hartu eta ibiltzeko, eta argazkilaritza zegon, eta bertan hasi nintzen, esan ikasi nahi dut, gurasoen kamera ura eraman nuen Inglaterrako argazkiak atetzeko, eta erabat ulertu nahi nuen nola funtzionatzen kamerak eta. Eta ura izan zen, lehenengo alde izan zen, laborategi batean sartu, eta argi gorriakin paper txuri hori han sartu, eta ikusi nuen irudia atetzen. Eta gauza guzti horiek momentu hortan asko tiratu ziaten, asko atentzioa ditu ziaten, eta norla hasi nintzen, eta nik nire lehenengo urte guztia gaina txuri beltzean lan egiten nuen, etxian laborategi bat montatu nuen, gurasoen etxeko garajeko komun batian, eta ordu pila pasatu dut nikan argazkiak errebelatzen. Eta, aspaldi errebelatu duzu bateren bat? Eskuz? Ez, digitalakin hasi nintzenetikan ez dute eskuz ezer errebelatu.
Hasieran faltan botatzen nuen, ze niretzako gainera hor egontzen txoke bat niretzako, ni laborategira sartzen nintzenean, ni erlaxatu egiten zen laborategian. Gainera normalian koloretako argazkiak ez nitu nik errebelatzen, dendara ematen gituen errebelatzera, baino txuri beltzekoak nik errebelatzen ditun. Eta txuri beltzeko lanak ziren, bueno, argiarako egiten ziren lanak ere bai, baino gero nire beste lantxo batzuk. Eta antzen, laborategian sartu eta orduak pasa. Nik horitzen ez, etxian afaldu eta igual gabeko behatzitan edo sartzen zen laborategian, eta goizeko 3 edo 4 arte egon ninteken. Eta erlaxatu egiten nintzen. Eta behin digitalakin hasi ginenean, niretzako ordenagailu aurrean jartzia tensoa zen, nerviostu egiten nindun. Baino ja badire urte asko nervioso puntori gainditu egin gendula, eta gaur egun, nik dena digitalki egiten dut. Gainera gero digitalki ere bialtzi argazkiak, digitalki publikatzen ditugu, eta orduan ja ez diot. Noizbaitola morriña pixkatzen sartuko nintzateke, baino besterik gabe, ariketa txiki bat, argi daukat ni asko erosogo nabil momentu honetan digitalarekin. Eta argia aipatu duzu dagoeneko, eta berra da zure ibilbide profesionala ere inguru horretan hasi zen, ezta? Musikarekin lotuta, nola izan? Bai, baino bira, hor daukat nik, ni ibili nintzen garai batean, sorotan bele musika taldearen furgoneta gidari bezala. Esan behar da. Bai, zen neurri batean horri edo, ez dut zango aiei, baino egora horrei sor diot nik, nire argazkilaritza ikasketak neurri batean hortik pagatu nituen, hortik atatzen nuen diruakin, erosin nituen kamarak, eta lehenengo argazki lanak beraiei egin izkie, promozioko argazkiak behar ziren, eta gari hemen dago, garik egiten ditu. Orduan, lehenengo lanak horiek ziren, baino nik nire buruantzako duan lehenengo lana, izan zelako lehenengo argazkilaritza lana, argiarako egin nuen lan bat da. Lehenagotik ere, sorotan belen argazkiekin artikulu bat publikatu zen, baina hau izan zen, eskatu egin zidaten, eta haino hitzen naiz deitu zidaten esateko, atletikeko jokalari batzuk euskara klaseak ematen zituztela bertan, Lezaman, AEK-ko irakasle batzuk ematen zizketen klaseak, eta horren inguruko erreportai bat. Eta joan ginen, Ainara Zozabeitia eta Bilok, Lezamara hori egitera. Eta hori da niretzako, nire lehenengo lana, hortik aurrera, beste modu batera, hori izan zen, prentza edo ezagutu nuen, kasetaritza ezagutu nuen lehenengo aldia, eta gaur arte. Eta hasieratik zure burua argazkilari bezala edo fotokazetari bezala ja definitu zenuen? Ez, fotokazetari bezala ez. Argazkilari bezala agian bai, ze gainera, izan zen ikasketak bukatu eta berehala hasi nintzen poliki-poliki, orduan, lan bila zabiltzala edo gurasoen etxean nen bilela, hasi nintzen argazkilanak egiten, orduan, nire lehenengo lana esan daiteke, txapuzila batzuk egin dituen lehenago telefonista bezala nun bait, eta atxan tailerreko almazenetan eta horrela, baina nire lehenengo lanak argazkilari bezala izan ziren, orduan argazkilari lehenengotik. Eta nik ez nekien, argazkia ikasi bai, baina horrekin zer egin nahi nuen ez nekien. Eta behin argian sartuta, eta horko, zertzen prensa ikusita, ni fotokazetari hor bihurtu nintzen. Nik esatzen dut, ni harrapatu nindun lanbideak oso ondo jakin gabe. Eta oso ondo lanbideare zertzen edo jakin gabe, eta hor dutik, zutzango maite mindu egin nintzela, ze gelditzen da hor lapitxa, baina egia, ni erabat jan nindun, ni erabat irentzin nindun lanbideak, eta hor jarraitzen dut. Eta argia, Euskaldunon egunkaria, profesionala, argazkilari bezala zinen lanean. Bai. Eta zer suposatzen du ofizio horrek? Zer topatu zenun, ez da esan duzu, nahi gabe bezala sartu zinela, baina gero errealitatearekin ere egiten duzu topo, ez da? Bai, lehenengo gauza, hor dauden bi bat da, lanbide horrek berez zer dakarren, eta dakar jende asko, egoera asko, mila gauza lehenengo eskutik ezagutzea, nik egin dizkiote elkarrizketak jende pila bateri, eta gozada bada, ez da, egoten gaina beraien etxian 2 ordu, lau argazki egiteko, baina 2 ordu elkarrizketa guztia, grabatu ez den guztia ere entzuten duzu, jendea ezagutzen duzu, eta ez dut esango denak buruan gorda ditudan, ikan asko ere aspergarriak izan dire, baina batzuk izan dire oso interesgarriak, beste batzuk egoerak ere bai, ez dakit nik muturra sartu ahal izan dut argazkilaritzan aitzakiagatik 1000 tokitan. Hori goza bada. Gero beste gauza da, zer dakarren lanbide bezala nola dagoen gaur egun lanbidea, eta ez dakit hortan sartu nahi duzu, baina nola dagoen lanbidea, eta ze gabezi edo dauzkan, eta hori ere ezagutzen dut edo ezagutu dut gure Euskal Herri honetan. Bai, hori da, izan ere, esan dezu horrena, argazkilari eta fotokazetari berdina da? Ez du izan behar. Fotokazetari bat argazkilari bada, baina argazkilaritzak esparru pila bat hartzen ditu,
kasetaritzarekin zerikusirik ez daukatenak. Izan daiteke, publizitateko argazkiak egiten ditunak, edo eskontzak, komunilloak, mila gauza, argazkilaritza da argazkiak egitea, eta fotokasetaritza da helburu zehatz batekin argazkiak egitea. Eta esan duzu, infrentzua, badaukala, alde hori ere badaukala, ezta? Ofizioa bolita da, esan dezunan gauza askongatik, baina badauka alde ezain gozoa, ezta? Bai, nik esango nuke oso egoera larrian dagoela, esaten da beti egon dela egoera larrian, bere garai onak izan ziren, esaten da 1920-1930 urte horietan, bi gerra mundialen arteko garai hura izan omen zen garai loriatsua, eta gero hortik aurrera, esaten dute beti joan dela krisian. Mantendu da, eta oso ondo mantendu da, 40 eta 50 hamarkadan ere, egon ziren aldizkariak sortzen hasienean oso garai onak izan dire. Hemen orain, nahiko egoera kaskarrian dago. Ez da aintzat hartzen, ez da lana ez dela aintzat, hau egiten zait zaila esplikatzea, ez da, bai. Ez zaitu iruditzen ez denik aintzat hartzen argazkilarien lana. Baino, lanbide bezala dago gutxi etzita. Oso argazkilari gutxi dago, Hego Euskal Herriko, Ipar Euskal Herriko ez dut hormez eragutzen, baina Hego Euskal Herriko edabidetan oso argazkilari gutxi dago. Gehienak edabidetatik kanpo gaude. Autonomo moduan, orain hartu, orain ez, orain pagatzen zut, orain ez dut pagatzen, eta horrek egiten du oso zaila mantentzia eta jarraitzea. Eta gainera gaur egun, zan dezu, gaur egun danak sakelean daukagu telefono bat, ezta? Ez dakit hori nola ikusten dezu. Hau da, edozein pertsona batzuk usten dute botoi bati eman, klik, eta nahikoa dela fotokazetari edo argazkilari baten lana. Nun desberdintzen da bata bestein sartzea, hau da, edozeinek izan daiteke? Neri horrek ere arazo asko sortzen dizkit, eta gainera askotan lankidekin ere eztabaidatu egiten dut hortaz, ezta? Gauza batzukin ez nago ados. Nik argi daukat, edonork dauka patrikan argazki kamera bat eukitzeko eskubidea. Edonork dauka argazkiak atatzeko eskubidea. Nezako hor problema sortzen da berriro ere bai funziora eta bai lanbidera etortzen geranean, ezta? Alde batetik, lanbidera etorrita, ez dakitze hartu lehenago, baina lanbidera etorrita, edabide batek hartu dezake edonorren argazkia gratis emango diolako eta ez duelako kobratzen eta niri ondo datorkit, baina iruditzen zait edabide batek batez ere funtziora etorrita eta kasetaritza izan behar delako eta izan behar duzulako konfiantza bat argazki hori atera duenarengan sinadura hortan, zu jakin behar duzu argazki hortan kontatzen dizuna ze punturainoko egia den fiatu zaitezken, ez dizula gezurrik esango, guzti hortarako merezi dizu lauzuz aurrezteagatikan edonoren argazkiak hartzia. Eta gero egia da, eta egon dire afizionatu edo ez profesionalak direnen lan oso interesgarri asko. Eta nik guzti hori defenditu egiten dut, baina hitzait edabideak bai afizionatu horiek kobratu egin barko luketela eta bai edabideak pagatu egin barko lukela. Alde batek, ze bestela osartzen gera profesionalekiko dago kompetentzia desleal bat eta beti aterako gara galtzen. Beste alde batik, iruditutelako, nahiz eta modu afizionatuan egin, lan hori egin duen pertsona horrek bere lanari balore bat eman behar duela eta kobratu egin behar duela. Eta gero ere egia da, hori eduki beharko lukete kontutan, eta hori esaten duguna gaur egungo ekonomia sozialera eta abeltzantza, zaindu behar dugu abeltzantza, ze horrek egiten du gure mendiak egotiak garbi eta ez dakiz zer da. Argazkilaritzakin gauza gertatzen da, ez baditugu zaintzen argazkilari profesionalak, nik badakit gauza asko egiteko agian ez dela behar kriston ekipoa, baina kiroletara joateko adibidez bai. Eta nik ez baldin badiot argazkilari horreri soldata bat ematen horren ekipo handia behar ez den lekutan, gero ezingo du argazkilari horrek ekipo potente bat eduki kirola egiteko. Eta edabide bezala, kirolak horla egingo izkidan jendea faltan botako dut. Orduan, edo zaintzen dugu pixkat elkar, edo bestela, gero eta zailago da, gero eta jende gehiago dago lanbidea usten duena, beste nunbait dijoana, beste lan batzuk hartzen ditunak eta pena bada. Zaila delako, horretaz bizitzea. Bai, ez da erresa. Eta, fotokazetaritzari, zure eguneroko lanean, ez da, nola aukeratzen dituzu, zagaro, zu autonomo, bostak foto kooperatibako kide zara, pixka, zure egunerokotasuna nola antolatzen duzu? Bueno, nik ere azkenian hanka putzu askotan daukat sartuta, orduan segunda
segunda zer den, lehenengo gauza denak bezala nik uste dut korreoa ireki egiten dudala, ikusteko zer dagon. Hor egite ditut nik alde batetik, bueno, egiten ditut mundo deportiborako suplentzia batzuk, beraintzako lan egitea tokatzen den egunetan, lehentasuna beraiek aurreko egunean eman dizkaten lana dauzkate. Gero getik ere batzutan deitzen dit, eta getirako egite ditut lan batzuk. Eta hortik kanpo, bai bostok edo bai getirako estonobaitako proposatakoak dire, hor beti daude gai batzuk edo, atentzioa ditzen diatenak, ez dakit, prensa irakusten duzu, telebista ikusten duzu, kalera atetzen zera, eta baude gauzak, nik beti izan doan, nahi gustatzen eta argazkiak atetzea, zerbaitek sortzen baldin badit horlako jakin nahi bat edo, ostras, aber hau nola den, nik ikusi nahi dut, eta gero ikusten dudan hori kontatu egingo du. Hortik sortzen dire gai asko, eta lehenengo gauza da gaia erabaki, gaia nola landu ikusi, lantzeko modurik baduzun eta lantzen nahi zeran bitartean bizitzeko modurik baduzun, guzti hori jarri behar da, baina bai, azkenean egia da, azken aldi honetan gogua izan dudan lan edo proiektu gehienetan hasi naiz. Asko ez ditut bukatu, ez ditut ere itxi, ez da hor daude, baina hemen hasi nahi dut, hemen muturra sartuko dut, sartu dut muturra, eta ikusten dugu noaino iristen naizen. Eta hemen, ez dakit. Hola. Bai, ez dute hori sistematiko bat zateko, bira, egunero egingo dut. Datorrena, eta zeren hori... sortzen diat, eta ostaz, honi itxekingo diot edo, eta asko gauz asko apuntatu egiten ditut. Apuntatuako asko ez ditut azten, beste batzuk bai, ostras, eta gano izan nik banuen idea honekin egiteko, eta orduan berrartzen dut, eta bueno. Bai, zain dut ikusten itzuri prentxaurrekotara joaten diren argazkilari horiek tokatzen da, ez da, hori ere egitea. Izan naiz, urte askotan izan naiz, eta lan hori ere bai da, horre prensa goiti bera jarri dezakegu edo beti gora buelta eman eta zergatik zertarako egiten den guztiek, baina hori azkenean lana da, eta horrek ematen dizu, gaina argazkilariak, bira, nik uste dut prentsa argazkilariak gerala askotan, edo argazkilariak oso bitxilak gera, egiten dugun lana, eta lana hortekatzen dugun dirua, gastatu berrian gure aizia ere bada, baina gastatzen dugu guk nahi dugun lana egiten. Nik atetzen dut dirua lan batzutatik, dirurik ematen zuten beste lan batzuk egiteko. Niretzako ere argazkilaritza aizia da, eta hor problemak sortzen ditu, baina nik lanak nire diruakin finantziatzen ditut batzutan. Eta kuriosoa da, ez da, baina orduan hori da, horrez da. Egin behar direk, horren politak ez diren gauzatzuk, orain dela gutxi elkarrizketa bat egin ziaten, eta gaina titularra horrekin nik horrela bota nuen, eta titularra horrekin atera zuten, eta da, lan batzuk jateko ematen dute, lehenengo platera eta bigarna, eta beste lan batzuk ematen dute postra eta posa. Guk ez dugu erabiliko, titularra erabilia dago, beraz... Baina egia da, hola ibiltzen naiz, ez da, azken jatut, egiten dugu bazkaldu, eta gero aldugunean, txokolatezko musa hartzen dugu, eta... Hori da. Aipatu duzu Getting Image edo... Esplikatu iguzu zekar, hori ere lan egiteko modu berri bada da, ez da, berba da edo... Bai, ni niretzako bai, ni ordura arte ibili naiz beti, edabide edo agentzi konkretu batzako lanian, soldatapean eta beraien enkargoak egiten, eta azkenan getik dauzka, lan egiteko modu ezberdina dauzka, nik dauzkat bi modu beraiekin lan egiteko. Bat da, beraiek, gaiak beraiek proposatu ditzazkete edo nik proposatu ditzazket. Baina, gaia aukeratutakoan bi modu daude. Bat da, onartzen diate eta eguna pagatzen diate eta egun horietan egiten duan lana beraientzako da eta eguna kobratzen dut eta beraiek ikusten dute nun mugitzen duten lan hori, eta beste bada, esaten dute, bale, interesgarri izan daiteke, baina igual ez dauka horrelako etekinik edo ez dago horrek, zuk egin lana, guri pasa, eta gu aleginduko gara mugitzen, eta mugitzen baldin bada, portzentai bat zuri, bi aukera hori daude, batzutan nik proposatzizkiet lanak, beste berai proposatzizkiete lanak, batzutan eguna ordaintzen diate, eguna edo egunak ordaintzen dizkiate, eta beste batzutan salmenten arabera ordaintzen diate. Eta dena bezala horekan ibili beharra, eta batetik hartzen duzuna bestera eraman, batzutan ikusi ze puntoraino niri gaia interesatzen zaidan, eta naizta kobratu ez, gai hori sartzia interesatzen zaidan ez, egingo dut, baina, ze gastu sortuko ditu horrek, eta, pixkat guzti horrekin. Eta noizean behin ikusiko zenitun, zure zean, hemen ingun berrian garan, jarri zen, baina kanpora ateratzen denien zure argazki bat, ez ja bakarrik El Paisen, atera da bezala, edo Der Spiegel, edo The Guardianen agertzen denien, zer sentitzen da? Badago horrelako... Bai, gaina Spiegelena, Der Spiegelena izan zen, enkargo bat izan zen. Eta gelditzen zen, ostras, deitu digu Der Spiegel, gaina hori bostokera deitu ziguten, Sunday Timesek ere bostoken enkargo batzuk egin ditu, eta da, ostras, deitu digu honek, eta polita da. Hortaz aparte, horrela eginez, eta ikusten zuean publikatuta argazkia,
posa ematen dizu, batez ere, esan duana, astentzera ni urte askotan ibilien, eta oso ondo, ez daukate zerre horren kontra, baina ni ibili naiz, egunkarian, argian, berrian eta garan publikatzen. Hori zen nire targe, horientzako egiten eta oso ondo, hor dago. Eta egun batian hortza dela ikustuzu zure argazki bat publikatu da, lehenengoan Metron izan zen, Mexikoko kirol hori batean, kirol egunkari batean, eta kriston posa ematen dizu. Eta gero ja hortik aurrera hasi, eta hain Getikin egila da, normalago da, ze hauen jomuga edo kanpoan dago, eta nik kanpora publikatzeko egiten dut batez ere, baina posa ematen dizu, eta gaina segunda zen lan eta segunda zen moduan publikatzen den, zer esanik ez. Gero zuk, zure lana jarraitzen dugunok badakigula, badaukalakako komponenteo soziala handia. Zure lanak, zuri gustatzen zaizkizunak edo zure pertsonalak egiten dituzunak, ezta? Hemen badaukat, errealitatea erakutsi edo aldaketa lortu? Zer lortu nahi dezu? Edo horrela bada, ez? Ez bata eta ez bestea. Argi daukat, realitatea aldatu nik ezin duala aldatu. Nik eta prentsak orokorrean ezin du aldatu. Argazki batek ere ez. Eta argazki batek ere ez. Ezin duzu aldatu. Aldatzen da realitatea, urteen poderioz eta jendea konsientziatzen denean hori, arazoetaz eta orduan igual lortuko duzu aldatzea. Argazki batek ez du jendea konsientziatzen. Informazio jarraitu eta gizarteen aldaketa batzuk lortu dezakete. Hor prentsak neurri txiki batean ere egiten du, hori ez dut ukatuko, baina guk ez dugu errealitatea aldatzen. Errealitatea erakutsi ere ez, iruditzen zait oso handi nahikeri bat, nik errealitatea erakusten. Nik ezin dut errealitatea erakutsi, errealitatea oso zabala. Nik beti esan du, nik gaitatik erakusten dizuet, gai horretatik niri interesatu zaidana. Nik gai batan sartzen naiz, eta nik ezin dut hori da gaina objektibitatea eta subjektibitatea sartzen dena hortan, nik ezin dut objektibo izan. Nik ezin dut dena hori erakutsi, eta gaina ez dut nahi. Ni sartzen naiz leku batean, historia bat ikusten dut, eta historia horrek arreta deitzen didanean, horren inguruan lanian ibiltzen naiz, eta hortik nik nahi dudana kontatzen dizuet. Ez nago esaten, ez diskutatuko ditut gauzak, ez nik hori esatera, baino bai da, zer da interesgarria leku batean. Zuretzako gozatzen daiteke, netzako beste bat, ni hori erakustera nikoa. Eta gero komponente soziala bai, esan dut lehen ere, gustatzen zait lan egitea, niri kuriosidadea sortu didaten gai hoietan, niri gehiago jakiteko gogua piztu didaten gai hoietan, eta holakotan asko dire, ez dira bakarrik, zer da soziala, ez da, baina bai, azken egurtan asko egin dut lana, emakumeen inguruan edo gizonenak omen ziren esparruetan emakumeak sartzen hasi diren, eta horren inguruan, kiroleko lan batzuk egin ditut, inauterietako lan batzuk egin ditut, etorkinekin ere ibiltzen. Beti deitu dute niretzako bada hori bat zein da etorkina, zer da etorkin izatea. Nik beti izan dut, ni Irunen etorkina naiz, ni Hondarribitik Irunera etorkin zen, batzuen, hori ez da. Bai da, azkenean denak mugitzen gera, ez da gauza bera, nik izan ditzazkedan arazoak, edo legez kanpo nik zer dakit, Nikaraguatik Irunera etorri den pertsona batek ez dauzkan ere arazo berak, baina gauza bada ze arazo ditugun, eta beste gauza da nor den etorkina. Denok gera etorkinak, eta gainera jende aldaketa horrek sortzen ditu ez arazo, baina gizartean aldaketa batzuk ere bai. Eta horrek arreta sortzen dit, horren inguruan lan batzuk egin ditut, eta horret horri zait, Afrikako etorkinena eta dena, ez da, baina azkenean da niri arreta sortzen diaten lanetan gustatzen zait. Nik horreri buruz baldin badakit, oso hori interes gutxi daukat hor mutura sartzeko, zeia badakit. Eta zerk deitzen dizu orain, atentzioa edo arreta zeinek ematen dizu momentu honetan lan aldetik? Esaten nahi nintzen bezala, azkenan gaioetan nabil, bi hiru proiektu ezberdin, baina dire etorkinen inguruan tokatu zait, eta emakumeen inguruko, emakumeena egin nuen orain dela urte batzuk inauterien inguruko lan bat, eta oraindik mugitzen da hor banabil, emakumeen arraunarekin hasi nintzen, etorkinekin egin dut gauzatxo batzuk, eta iazko abuztuan Irunen hasi ziren azaltzen muga ezin pasa eta zetozten batez ere afrikar guzti hauek, eta horraren mutura sartu nuen. Azken aldi hontan bilek elkartu ditut, eta Irungo beste elkarte batekin egin dugu emakume etorkinen inguruko lan bat,
garai desberdinetan eta toki desberdinetatik Irunera etorritako emakume etorkinekin edo emakumeekin, barkatu ez dira emakume etorkinak, etorri diren emakumeak dire, eta emakume horiekin egin dugu lantxo bat egintzaile elkarrizketa bat, eta horren inguruan ari gera lanean. Eta azkenean, esan dezaket azkeneko urtetan asko hain ezela bi horiekin. Gero Euskal Gatazka ere hor dago, Euskal Gatazka ematen du bukatua dagoela, baino gu aspaldi hasitako lan batzuk oraindik bueltaka ditugu eta hor ere bagabiltza, eta Euskal Gatazka ez da bukatu, igual bukatu zen bere espresio armatuetako bat, eta hor gabiltza, orduan ez dakit. Betiko gaien, zan duana, nahi zer deitzeita arreta hortan. Eta adibidez, zuri zer lan edo zer argazkilarik edo miresten duzu? Miresten ditut, lehen esan duzun prentzaurrekotan dabiltzan nire lankide guzti horiek miresten ditut. Miresten dut kosta lan hontan jarraitzen duen jende horrek, lanean jarraitzeko esfortzu bat egiten duen jendeak, orokorrean. Gero, bere emaitzagatik, nik beti botatzen dut eta uste dute gutxi etsita dagola, eta Clemente Bernat, Iruñako argazkilari bat da, niretzako bai argazkilari bezala eta bai maila teorikoan asko erakutzean pertsona bat da, eta hortik kanpora joan da, ez dakit, milaka izan daitezke. Ez da gaina, argazkilaria baino gehiago lana gustatzen zaizkit, orduan ez naiz oso mitomanoa, baina bueno. Eta zertan aldatu da zure estiloa? Aldatu balin bada urte guzti hauetan, ze badia hamarkada batzuk lanean zabiltzala? Ointxe gertatu zait, duten inguruko liburu bat atera da, orain dela 25 urte nik ateratako argazkia daude bertan, eta argazki horiek eskaneatzen egin zela beldurtu egin naiz neurri batean. Beste batzukin ez da, baina ez dakit estilo aldatu den, orain argi daukat, orduan egiten nuen nuena, teknikoki edo nik nundik sei ikuspuntuetik atzen argazki bat, eta gaur egun hori askoz landuago daukat. Nik badakit zer erakutzen nahi duan, nola erakutzen nahi duan, ze argazki ez dudan egingo eta zein bai egingo duan, eta orduan ez nuen hori. Nik ez dakit estilo aldatu dena da nire jarrea o nire posizioa argazki horiek atetzeko orduan. Askoz eroso nabil eta normala den bezala edo normala beharko luken bezala, baina ez dakit estiloa aldatu den. Igual zikindu eginda pixkat, baina bueno. Eta gustatzen zaizu jarraitzen duzu hor zulotxotikan begiratzea? Nik argi daukat hori gustatzen zait. Igual txorra bat izango da guzti hau esatia elkarketa guztien ondoren, baina niri argazkilaritza ez zait inporta. Niri jendea inporta zait, argazkioetan saltzen den jendea esan dudana, kuriosidadea sortzen diaten gai horiek. Orduan, niretzako interesgarriena jende horrei zulotxo hortatik begiratzea da. Gero zuei kontatzeko modua da argazki horien bidez, baina niri historia horiek interesatzen zaizkitoan, erabiltzen dut argazkilaritza bestengana, lehenengo gauza nik ikasteko, nik muturra sartzeko aitzaki bezala, eta gero zuen gana iristeko. Bukatu zaigu denbora, ikusi ze azkar beti pasatzen da azkar, jarraituko genuke hola. Eskerrik asko, gaur egotegatik, eta laster arte. Bale, Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.